Kaixo zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera gaurkoan erakutziko zuet zei gauza topa dutxuten dian. Gure etxe onduan dago dia txiki bat kalian, baina gero beste dia handi bat dago berganan kanpoaldian. Eta gaur goizian paseo bat ematen jo naiz bertara ikustera berse gauza desberdin edo zeren. Eta hemen dauzkat, betiko bestela nire poltsan. A ber, lehenengo topa dut. Ni oso pipa salia naiz, me encantan pipak. Nire pipa favorituak dian Mercadonakoak, ez dakit, hola, tipo, estilo pipa estiguana, baina ez dia holakoak. Eta ikusi ditut honek, pipas mariachis. Sabor Tex-Mex, nire uste super honak egon bidea dira. Gero, hau pakailina edo hau katxarru aldatu dabe, baina hau kaleko diame bai badago. Tortitas de maiz. A ver. Hau be badago, baina faltazen etxikan eta erosin dut. Gaztaia. Abarti edo jabarti hemen dudia, zela izate jatzu benzuek. Nik abarti izate jat, baina badakite jende batek jabarti ditutzala. Gero beikona itxeko hau, espagetixen dako saltzia, joe. Hori. Gero, hau, ikusi nebala, Violeta Westek, da youtuber bat eta instagramer bat, niri me encanta benetan asko gomendatzen dutuet bere bidixuak eta bere perfilan general. Erakutsi joan aurrekoan, hau, parrillada de verduras, eta esaten zegoen oso nagaz, iguala, eta orduan, probatzeko. Hau kaleko dian, ez dut topa, ez. Vale. Etxerako biaginu. Mangua, ez nago alde, hola erostiana, baina ofertan zeren eta benetan mangua eta aguakatia dia gauza batzuk super garestixak dianak eta ofertan zeren eta hola erosi ditut. Badakit ez dala aukeraik onena, baina aguakatia eta mangua eta itxura hona dauke. Gero, a ber, honek azalpen badauka, niri janari orientala, asiatikoa eta alpaskual asko gustatzgat, eta ikusi dut hau, eta esango zue, que mala pinta, que mala pinta, baina nire dut probau. Orduan, seguramente hau TikToken probauko, eta zikela galkatu hemen nire TikToka, eta Instagrama hortik ikusteko. Atzo, enterau nintzen, TikTok baten bitartez, marka vegeta, vegano, horako etxe asko, ez diela benetan esaten debena. Asko dielako beste marka batzun submarkak eta, erabiltzen debena etika eta holakoak ez dielako munduko honenak eta asko jarraitzen dugu erabiltzen, ez? Eta uste dut hau aukera hona dela da dian marka vegetarianua, vegedia deitzen da, eta da vainilla askua, sekula ez ditut proba honek. Normalian nik alpro erosten eban eta alpro vainilla askua me encanta. Eta tipo natilla dienak be, me encanta. Baina, honek ekonomikoak ziren eta paukera bat ematiarren bai beste marka batzui. Honena bukarerako lagabiot. Kandelak me encantan. De hecho, Jorge izina zeiatu naiz bat pizten eta ez da pizten. Eta hau da, ikusi, gabonetakua. Baina gauzaintzen dau super rondo, bela perfumada. Supermerke zegoen bebai. Presuak lagako zuet hemen bilan. Eta hau, sekula. Ez dut ikusi dian, eta ikusi dutenian izan da. Evidentemente hartu enbiot. Tequeños de queso. Nire ustez kreston itxuria dauke, eta haukat kreston gogo honek probatzeko. Nahi bozu ikustia gauza honek probatzen eta hori dana balaga komentarixotan eta probako ditugu danok batera. A ber, ze moduztaren.